Egunon, Alberto Aldazodo. Kaixo egunon. Lehendabiziko galdera. Nola ikusten duzu Euskal Herriko eta Europako lehen sektorea Mercosur eta Batasun Europar arteko akordion hiloan, mobilizazioen inguruan, nola ikusten duzu? Bueno, nola ikusi, gizarte osok ikusi du eta ikusi gaitu mobilizazio handi eta gogorrak izan die. Dena den nire iritzie lehen ere zerbait esanun horri buruz eta beranduegi gabiltza. Ze oain dela urte desente, nik ez dakit ziur baino goi bat urte izango die, gehigo igual, gehigo seguro, gai hau lantzen hasi zela. Nola globalizazioaren inguruko merkataritzako sistema guztie, ez bakarrik lehen sektoreren baizik guztie, hori guri ies egiten digu eta oso handi gelditzen zaigu, baina hori nik uste sindikalki eta abar zerbait entzunak eta bagenek egun bazatorkigula gisa hontako erabakik. Ze pasatu da, orain pauso batzuk gelditzen dira oraindik, baina hori badator, hori da ezinbestean etorriko zaiguna. Zergatik niretzat mundua txiki egin zaigu, merkataritzak esku gutxitan indarra handia hartu du, eta bai, lehengai batzuk eksportaziora, besta batzuk importaziora, eta gero lehengaietatik aparte, bai medizina, teknologi, automozio, abarrakin nahasten badeu merkataritza, munduk hor ekonomikoki hor eztabaida handi darama, eta hori daramate niretzat esagon duke fabrikazio handiak eta komertzioan lehen gaiekin ari diren gailu eta gune handietan ari dira. Gu Euskal Herri bezala eta Europa bezala ere, eta azken egun hauetan ikusten dugu Europa ze arazokin dabilen, orokorrean gerrate honetan azaldu dien indarrak neurtzen edo pixka bat aplakatzen, Europak zer neke duen. Ze gutxi ohituta gauden, geurea indarrez eusten. Arrazoiaren indarrez lehenengo, eta gero lekuan kokatuta. Zegertatu da Mercosuren gai honetan, nekazariok traktorekin atera gera. Europaan, Frantzien ikusi ditugu bere aldeko sarraskiak ere. Espaini mailan zerbait suabego, hemen ere bai, zentzu ere erabili dugu, baino gizarteak borroka hori ikusi baldin badu ere, nik uste aztu ingo zaiola. Ze velozidade hontan bizitzen ari gea, velozidade honi etekinik ateratzeko gizarteak ez daukagu tresnarik, niretzat. Aztu ingo zaigu, eta berriro ere handien mesedetarako politikak izango dira hemen, nire iritzian. Eskerrik asko, Alberto.